Zer dira ba, Tolosako inauteriak? Festa parte hartzaile ero eta naturalak baino. Inauteritako musikarekin eta musikaz blai lagun artean kantu eta salto egiteko aukera paregabea. Kalea du eskenatoki. Herritarrak antzezle. Eta umore honez, edonori izan daiteke zuzendari. Ez baitako mugarik. Kontu bat zera da, gutako bakoitzak bestekiko errespetua muga bakarra izanik, irudimena astindu eta askatasunez, divertitzerainoko gailurra lortzea. Aurtengoan, Juanito Lopezenaren lagunen elkarteak aurrekari egitasmo polita landu eta oparitu diogu herriari. 52 inauteri zale, inauteriei buruzko orain arte egin eta ikusi gabeko lanean. Inauteri da, netzako, urte guztiko zezanguzuni, paskoskitea... Dokumentala edo eta dokumentua dena, erakusketa eta liburu ederrak. Inauteriaren hasiera eta amaiera, Iurramendiko egoitzan gauzatzen da. Une batez, gure aurreko belaunaldikoi bizipotza eta alaitasuna helaraziz. Quiero daros las gracias por estar aquí y deciros que no faltéis nunca, que sois los mejores. Festa alertzen denean, musikaren doinuekin batera, sentimentu eta algara herriko kaleetan zehar zabaltzen dira. Txiki-txikitatik aurrekoen gandik jaso dugun irakazpena litzateke inauteriarena. Eta noski, gu ere saiatzen gera ilusio eta erokeria moduko den festa hau, partekatzen eta konpartitzen. Gonbidapena guzti eta donot zabaltzen dugularik. Anitza baita, inauteria ere. Tolosako kale eta txoko guztietan ia egunero danborrotzak dira nagusi. Aurrera elkartearen 50. urte hurrena zela eta Koldo Garziak lehenengo konpasak zuzentzeko orearen postatzunari, ordu gutxitan, bere emaztea zen Aurora Diez, Mila gure lagunaren amaren heriotzaren ondorioz, tristurak lekuko hartu zion. Izan dadila tarte hau, era batera edo bestera, gu guztiok inauterietan murgildu eta ondo pasatzeko, lagundu diguten guztiei eta bereziki gure amei egin beharreko errekonozimentua. Zenbat burua uste eta urgentzi jasan behar izan dituzten. Hiltzerikan ez nuen, lehenago pentsatzen. Hori bai, utzi gaituztenekiko gure oroitzapena ezinbestekoa litzateke. Ejon deiela. Baina badakizue, show must go on, ikuskizunak, jarraitu egin behar du. Eta hala da eta izan dadila. Hemen ez da izango ere inauteria borborka sortzen dituen ilusio eta sensazio bereziak etengo dituenik. Imaginazion al poder. Eta ezaztu, badirela isilean txukun eta animoso inauteriek bilakaera egokia izan dezaten, txalogarria den lana eta alegin bereziak egiten dutenak. Beraiei gabe, ai. Egun gutxi batzutan hartzen dugun balaztari gabeko ibilgailuak zerura eraman gaitzake. ¿Quién dijo miedo? Kaleratu zure okurrentzia, plazaratu zure ogonezina eta bereziki lardaskatu aldamenean duzuna. Irriparra eta gozamena ziurtatuta daude. Eta zergatik ez? Bikotekideen arteko terapia de txoke egiteko ere badire inauteriak. Elkarrekin bai, baita nasturik ere. Dantzan jarri zuzeu, eta zure irudimena. Saria jasoko duzu, saporeduna, freskoa eta merkea. Bai eta kasu askotan, ez uztekoa ere. Hori bai, hemen lotza gutxi, Como la lutxi. Hain zuzen ere, hori egin behar da, erakutsi. Inauteritan, Olimpora iristeko nahikoak dira lehen pisuko balkoi bat, eta alegin edota motivazio estra moduko bat. Edota, 25 urtetan gure pakitok egin duen bezala, txarangako lagunen bultzakada eta jendearen animo eta algarak. Inauteriaren ibilbidearen kontakizunean, abestien letra baino, doinuak gure inauterietako musikak du garrantzia. Izan ingelesez. Pasatzen dugu beti zagardoteri. Izan italieraz.
berak eramango gaitu sentimentuz betetako helmuga preziatura. Gora eta zaindu eta maitatu gure inauteria. 2008an elkar ikusiko dugu.